Tutorial honetan ikasiko dugu nola instalatu beste hizkuntza bat Office aplikazioetan. Irekiko dugu Officeko Word eta hemen dokumentu bat irekita, artxibo ipintzen den lekuan klik egingo dugu. Behan, opciones agertzen den lekuan klik egingo dugu berriro. Agertzen den lehiatilan, idioma klik egingo dugu eta ikus ditzakegu 6 hizkuntza ditugun instalatuta. Hemen bi atal daude. Editatzeko atala eta behan muruan edo interfazean agertuko den hizkuntzak. Hemen goian editatzeko badaukagu gaztelera eta euskera. Kasu honetan hau da hiztegia, besterik gabe. Baina hemen ez daukagu euskara eta instalatu nahi egin dugu. Horretarako beheko estekan klik egingo dugu. Obtener más idiomas para mostrar y de ayuda de Office. Hemendik Microsofteko orrialdera joango gara eta hemen aukeratuko dugu guk nahi dugun hizkuntza. Horretarako joaten gara orrialdaren erdiraino eta aukeratuko dugu guk nahi dugun hizkuntza. Kasu honetan euskara aukeratuko dugu. Hemen baditugu 32 eta 64 baitzeko bertsioak. Guk deskargatuko dugu behar duguna. Deskargatu ondoren, itxi egingo dugu Officeko aplikazioa. Hau da, lehen ireki dugun Word. Hizkuntza paketea deskargatuko dugun karpetaraino joango gara eta hor instalatuko dugu. Orain ikusiko dugu zer gertatzen den behar ez den paketea instalatzen saiatzen baldin bagara. Eskuiniko botoiarekin, ejecutar como administrador, 74 baitzekoa instalatuko dut, edo saiatuko naiz. Ezin da instalatu Office, gure bertsioa 32 baitzekoa delako. Orduan, itxi egin beharko dugu, eta 32 baitzeko bertsioa instalatuko dugu. Eskuineko botoiarekin, ejecutar como administrador, ipintzen den lekuan klik eginez. Eta orain, itxaron egin behar dugu, instalazioa bukatu arte. Bukatzen denean, mezu hau agertuko zaigu. Itxe egingo dugu mezua, eta irekiko dugu Word. Fitxategi bat irekita, artxibo ipintzen den lekuan klik egiten dugu, eta opciones atalean klik egingo dugu. Lehiatila berrian, idioma jartzen den lekuan klik egingo dugu, eta hemen aldaketak egingo ditugu. Editatzeko hizkuntza aukeratuko dugu, euskara, eta lehenetzi moduan ipiniko dugu. Abisatzen dugu Office berrabiarazi egin behar dugula. Esango diogu baietz. Eta behan, interfaz edo muruaren hizkuntza ere aldatuko dugu. Euskera aukeratuko dugu eta establecer como predeterminado jartzen den lekuan klik egingo dugu. Eskuinaldean laguntza hizkuntza euskara zeren nahi baldin badugu aukeratuko dugu eta ipiniko dugu predeterminado moduan. Aldaketa guzti hauek egin ondoren, aceptar ipintzen den lekuan klik egingo dugu. Abisatzen dugu Office berrabiarazi egin behar dugula. Onartu egingo dugu eta itxi egingo dugu. Word. Berriro irekitzen dugunean, hemen ja ikusten dugu interfaz euskaraz ipinita dagoela.